Gabon Euskal Herria! Beste baten azalean sartzea ez da bateria erraxa. Por ejemplo, se le puede decir hacerse un solo de flauta. Hay una versión más euskolabel como tocar el chiste. Aunque lo verdaderamente importante, ¿sabes qué es? ¿Qué? Antzerkiarekin, mundu berri bat, nek ezagutzen ez nuen mundu berri bat. Baina artenek abenturak eta baitut eginak, baina beste motatakoak ez. Eta, bueno, hau ere, hau ez da bat ere mundu erraxa, ilusionatuta, benetan, ilusionatuta. Ikasteko gogorekin, eta gauzak ari dirateatzen, poliki, eta izugarrizko lantalde daukago hemen, kriston giro ona. La última oportunidad komedia erromantikoa da, enreduzko komedia erromantikoa. Azken aukera esaten dugu, la última oportunidad, baina bizitza honetan inoiz ez dakigu noiz den azken aukera gauza askotarako, ez? Bapatean zerbait egin duzu eta azken aukera da hori egiteko. Eta horrema, bueno, aukera eman ziaten, eta hasiera batean esan nuen, ez ez, Eta azken bataz ez, barrabilik ez! Dio, nola? Venga, inberdiu ba. Los más navarros. ¡Navarros! Sí, Navarros. y lo más importante. Dígame. Los más inteligentes. ¿Cómo te quedas? No, caliente. No, caliente no. Me quedo muy bien, me quedo muy... Endia ondo pasaraztea, barra batzu botatzia, zenaiko komedia dago mendikan kanpo, eta hori da garrantzitsuna, komedia. Brum, agárrate, brum. Lo primero que hay que hacer es poner la maquinaria a punto. ¡Hala, la maquinaria! Calentar bien los motores. Sí, calienta. Hacerse autostop a uno mismo con el objetivo de sacarle brillo al casco. Vamos a sacarle. Y al final siempre tienes que tocar con las manos el cielo. Oso pozik dago. Kriston aktorearekin topo egin dugu. Ala piztina bota da, baina buruz, tirabuzon eta modu guztietara, ez? Triple mortal. Bai, danetik egin du. Edozein gauza proposatu eta sartu inda. Kriston kapazitatea dauka gainera gauza gordetzeko. Eskenatokian monstruo bat da. Tabla asko ditu, bai jende aurrean eta berra da fikzioan ez horren beste. Eta danera sartzen da, ez? Niretzako zuzendari moduan lujo bat da, halako bi pertsonekin ere lan egitea, ez? Ni hasiko naiz, nire barrutik, zuzendari hortzen dago, nire daukadan guztia teatzeko, eta lehin duko naiz alekita hobekin itea. Eta gazteleraz, la última oportunidad, orduan estrenaldia izan den da, urriaren 5an, Basaurin. Ez galdu, barra batzuk botan eralde dituzue, eta Julian Jantzian txester ikusi nahi baldin moduzue, itzordi bat daukago. Eta hortikan aurrera, Euskal Herri osoa bizitatuko dugu. Euskal Herria. Euskal Herria. Gabon Euskal Herria, nola da? ¡Gabón, Euskal